Bueno, orain bai, eser gaitezen, atzean zaudetenok esertzen bagara eta ekitaldiari, aurkezpen ekitaldiari hasiera emango diogu. Ongi etorri guztiok eta mila esker Donostiako udalari, etxe dotore honetako ateak zabaltzeagatik. Mila esker eta beste behin Donostiak txirrindularitzaren alde egiten duen apostuagatik. Txirrindularitza herri marka ere bada Euskal Herrian eta eskertzen da Donostiako udala eta gainerako udal guztien laguntza eta babesa eta nola ez, baita ere, enpresa pribatuen eta aldundien babesa lasterketa honekiko. Gaurko ekitaldia labur-labur egingo dugu, xume-xume joango gara, izan ere, Itzulia Women 2026 aurkezteko elkartu gara hemen. 5. edizioa dagoeneko aurtengoa, 372 kilometro egingo dituzte txirrindulariek, guztira 13 talde maila gorenekoak izango ditugu, eta beste 6 bigarren mailakoak, protein maila hortakoak. 14 mendate igoko dituzte, esan bezala, 374 kilometrotan. Lasterketa Zarautzetik abiatuko da, maiatzaren 15ean, bezperan, maiatzaren 14an, aurkezpen ofiziala egingo dugu Zarautzen bertan, eta ondoren, 15ean aurreneko etapa, Zarautz, ikusiko dugu gero, bigarrena Bizkaian izango da, Abadiño eta Zornotza artean, eta hirugarrena Donostian, hemen, eta hementxe amaituko da gainera, Itzulia. Eta hasteko, guazen bada bideo promozionala ikustera, 2026 Itzulia Women martxan delako. Eskerrik asko. Abiatu den lasterketa, giroa bero-bero. That chasing group behind. Terreno muy duro como está mandando aquí en País Vasco, en Euskadi. Bueno, hortxe genuen azken irudi horretan Denbi Bolerin, iazko garailea, azkenengo 2 urtetako garailea, tamalez aurten Bolerin ez da gurekin izango, baina bai, beste txirrindulari asko, gero ikusiko ditugu, txirrindulari horiek guztiak, dortxalak ere ikusiko ditugulako, eta talde guztien gainbegiratua egingo dugu. Guazen bada etapak errepasatzera, eta aurreneko etapa esan dugun bezalaxe Zarautz izango da, mendate handirik gabeko ibilbidea, Zarautzetik abiatu eta bertan amaituko da. 3. mailako 6 mendate izango dituzte, garate azkena, helmugatik oso gertu, 113 kilometroan, guztira 121 kilometroko etapa izango da, etapa gogorra beti ere, eta esan bezala 3. mailako 6 mendate igaro beharko dituzte txirrindulariak. Bigarren etapa Bizkaitarra, Abadiñotik abiatu eta Amorebieta Etxanon Zornotzan amaituko da. Guztira 131 kilometroko etapa, 3. mailako 5 mendate izango dira, hortxe dugu perfila. Trabakua, Milloi, Matxitua, San Pelaio eta azken mendatea Aretxabalgane eta handik 115 kilometroan izango da hori, 16 kilometrotan helmugara iritsiko dira, tartean badute beste igoeratxo bat, beraz, hau ere etapa bizi-bizi joango da, ziur asko, eta iesaldietarako ere aproposa izan daitekeen etapa Abadiño eta Amorebieta Etxanoren artekoa. 3. etaparen perfilare ikusiko dugu, Donostiatik abiatuko da, Donostian amaituko da, Donostiako klasikoaren ibilbidea berreskuratzen du,
eta zer esanik ez, honek ere izango duela ibilbide gora beratsua ikus dezagon perfila, hortxe da, 113 kilometro eta erabaki horra izan daiteke, etapa erabakitzeko eta baita ere itzulia erabakitzeko mendi zorrotzeko mendatea, 354 metro, 103 kilometroan, hortik 10 kilometro besterik ez, bulebarreko helmugarako, beraz hemen ere Jaizkibelek aurreneko mendatea Jaizkibel, dagoneko aurreneko deskarteak gertatuko dira bertan, ondoren Gurutze, Donostiatik igaroko dira, Usurbil, Mendizorrotz eta handik helmugara Donostiara 113 kilometroko etapa. Beraz, hauexek 3 etapak, esan bezala, Zarautzen abiatu eta Donostian amaituko da, eta Donostian gaudenez, aurreneko hitza alkateari, Jon Insaustiri eskatuko diogu, Jon, ongi etorri, eta eskerrik asko beste behin, zuen etxeko ateak zabaltzagatik, zure aditza. Egunon guztioi, eskerrik asko, baita zuei ere, eta ongi etorri. Esan bezala hau Donostiar guztien etxea da, baina badakit ere hemen beste leku batzuetatik etorri zaretela, eta zalantzarik ez daukat hemen zaudeten bitartean ere leku hau propio bezala sentituko duzuela. Nik lehenik eta behin itzuli hau hemeni eskerrak eman nahi dizkiot, eta nik gaurkoan bi ideia azpimarratu nahi ditut. Batetik, honek guztiak sortzen duen ikuskizuna, hala delako, eta bestetik baita ere honek berdintasunari egiten dion ekarpena. Zalantzarik ez, txirrindularitza, kirol maitatua dela geurean, bai Donostian, Gipuzkoan, Euskal Herri guztian zer esanik ez, astebururo ikusten ditugu nola, betetzen zaizkigun errepide bazterrak, txirrindulariz josita egoten da, eta askotan ere esaten dute Euskal Herrikoa dela munduko afiziorik onena. Zalantzarik ez daukat, datorren asteburuan hori ere demostratu egingo duela. Dugula, geure komunidadean, ez da, animatzen badakigula, babesa ematen badakigula. Eta zalantzarik ere ez daukat, itzuli honek segulako ikuskizuna utziko digula. Bertako talentua ikusiko dugulako, baina baita ere nazioarteko lehiakortasun hori ere geurean izango dugulako. Beraz, batetik ikuskizuna, eta bestetik nik bai aipatu nahiko nuke, honek guztiak berdintasunari egiten dion ekarpena, ze geure egitekoa, erakundetatik ere bada, honetan lan egitea, honetan aurrera egitea, eta hau saiatzen gara lantzen, gizartan dauden esparru guztietan. Eta kirola ere bada esparru importante bat. Duela gutxi, berri honak jaso ditugu, Erreala Europara joango da, emakumezkoen taldea, asteburu honetan bertan, hemen eskubaloiko erreginaren kopa ere ospatuko da, hori importantea da, eta diziplina honetan ere, txirrindularitzan ere, lortu behar ditugu aurrera pausoak. Eta nik zalantzarik ez daukat, horrelako ekimenak lagundu egiten digutela, eta babestu egin behar ditugula. Beraz, afizioa bai, arrobia bai, baino profesionalizatu ere bai. Eta hortan, zuen lana, benetan eskortzekoa da, komunidadea osatzen joaten zaretelako, eta zuen lana badelako, kiroletako esparru gehiago polenizatzea. Nik uste idala zuek egiten duzuena. Eta horregatik, hemendik behintzat, eskerrak ematen dizkizuegu. Brevemente, como decía, 2 ideas a destacar. La primera, el espectáculo que nos va a dejar la semana que viene el Women Itzulia. Se suele decir que esta es la mejor afición del mundo, así lo demostraremos, por supuesto, pero también no tengo dudas de que esto va a ser un espectáculo competitivo y que vamos a disfrutar. Y la segunda idea que quería destacar es la de la igualdad. Nos corresponde trabajar, ir mejorando la igualdad entre hombres y mujeres, por supuesto, en todos los ámbitos de la sociedad, de la vida diaria, también en el deporte y en concreto también en esta disciplina. Y esta es una aportación positiva para todos nosotros y todas nosotras que estamos aquí, para el día a día, porque son importantes los nuevos nombres y los nuevos referentes en la sociedad. Y no tengo ninguna duda de que los referentes femeninos en el deporte también son un tótem, porque lanzan mensajes y nos influyen en nuestro día a día. Por lo tanto, agradecidos por vuestra labor y encantados de colaborar con todos vosotros, y esta casa también seguirá con las puertas abiertas para acoger todo tipo de iniciativas. Beraz, eskerrik asko eta probetxuzko txapelketa izan dadila. Mila esker. Halaxe izan daia. Eskerrik asko, Jon, halaxe izan daia, dudarik gabe, emakumezkoen txirrindularitza gorantz egin du azken urteetan,
eta horren lekuko da 5. edizio hau, gero eta parte hartzaile maila altoarekin, eta ez bakarrik txirrindulariak, izan ere, errepidetan ere jende asko euskal zaleak irtetzen dira, lehen esan dugu txirrindularitza herri honetan garrantzitsua dela, eta zale asko ditugu zorionez, baita lasterketa honetan ere dudarik ez da. Zarautzen abiatu eta Donostian amaituko den honetan. Donostiako udalean gaudenez eta kirol arduradunarekin hitz egiteko aukera ere badugunez, Iñaki Gabarain, gerturatu zaitez. Eskerrik asko, concejal de deportes del Ayuntamiento de Donostia, San Sebastián. Mila esker. Labur, zeren alkateak ondo azaldu ditu, nik uste dut Donostiarekin lotuta itzuliak aktibatzen dituen elementuak, eta hoixe bera azpimarratu nahiko nuke azkar, eguerdion denoi. Guretzat oso pozgarria da Donostian berriz ere itzuliaren aurkezpen hau egitea, harro gaude, lehiaketa hau benetan erreferente internazionala delako, ez? Eta aipatzen zuen alkateak bereziki azpimarratu nahi dugula ere Donostiak zein dar duen emakumezkoen kirolean. Eta itzulia women honek hori ondo babesten du ere, hori ondo azpimarratzen du, eta alde horretatik Donostiako udalak bere konpromiso irmoa berresten du emakumezkoen kirolaren alde, hori bera delako berdintasunaren alde egitea erakundeetatik. Aipatu du ere, nola izango dugun bihartik hasita beste txapelketa, beste torneo garrantzitsu bat emakumezkoen kirolarekin lotuta, erreginaren kopa, eskubaloiko erreginaren kopa, eta hurrengo asteburuan itzulia womenaren Donostiako etapa dator, gure emakumezkoen klasikoaren papera egiten duen hori, eta esango genuke maiatzean hirian argi geratzen dela, kirolanen hiria bagarela, baino bereziki goi mailako emakumezkoen kirolaren hiria bezala destakatzen dugula. En la Itzulia Women agradecer a organizadores y a tantos patrocinadores que hacen posible esta prueba, un trabajo excelente de año en año que nos trae el mejor ciclismo, las mejores ciclistas, que, como decía el alcalde, yo creo que movilizan una afición que es única, un ambiente de ciclismo en nuestra ciudad y en todo el territorio que viviremos como una gran fiesta y que desde su salida en Abadiño hasta su llegada a Donosti, pues Euskadi, de la mano de la Itzulia Women, sigue avanzando en el deporte, en el espectáculo, pero también en la igualdad. Que disfrutemos todos mucho en todas las etapas y en particular nosotros esperamos acoger, pues con la ilusión que lo hacemos siempre, ese final de una gran prueba. Mila esker. Mila esker, Iñaki, eta horrelako lasterketa bat antolatzea ez da bat ere samurra izaten, no suele ser fácil, Javier, y tú lo sabes, desde OZETA como presidente, que no es fácil organizar, no es nada sencillo organizar una carrera de este tipo. Necesitamos ayuda, muchísimos voluntarios, muchísimas personas en las carreteras, asociaciones, Ertzaintza, seguridad, gente de enlaces. Bueno, y todo eso es posible porque OZETA trabaja año tras año para mejorar esta apuesta por el ciclismo y para mejorar que las carreteras vascas también puedan vibrar del ciclismo. Por lo tanto, te cedo la palabra. Javier Riaño, OZETA taldeko presidentea. Zurea da hitza. Egunon, ongi etorri danori. Quiero solo dos cositas. Quiero agradeceros primero a todos, instituciones, ayuntamientos que nos acogéis en salidas, en metas, Gobierno vasco, diputaciones, patrocinadores, a toda la gente que nos ha hecho y voluntarios, a todo el mundo que hace posible que este año cumplamos la 5ª edición de la Itzulia Women. Para nosotros es un reto súper importante el que esta carrera sea un referente, ya no en Euskadi, dentro del calendario World Tour,
que sea un referente especial. Y eso creo que lo estamos consiguiendo entre todos. Entonces, yo lo único que pido es a vosotros que me apoyéis este año y a los próximos que tengan que venir, que nos ayuden, que este deporte tiene que salir hacia adelante, que no sean 5 años, que sean los que hagan falta. Entonces, gracias a todos por venir y no tengo más que deciros. Venga. Eskerrik asko, Javier Riaño, mila esker, eta gogoratu aurten itzulian estrenatu genuela Momak taldearen itzuliko naiz kantua. Itzulian, iraganeko itzulian askotan entzun genuen, helmugatan, irteeratan, eta hortxe izan zen Momak talde ermuarra, esan beharra dago. Itzuliko naiz, beroi izango da, abesti ofiziala aurtengo 5. edizioan itzulia Womenen ere. Ez dugu entzungo, ezta, aurrera egingo dugu. Eta orain bai, taldeak ezagutuko ditugu, eta talden zerrenda luze honetan, aipatu bezala guztira, 19 talde ditugu, hortxe dira, UCI Women's World Tourreko 13 talde, eta beste 6 talde, tartean Laboral Kutxa, UCI Women's Pro Tourrekoak. Beraz, horiexek taldeak, az gaitezen nahi baduzue Belgika aldetik, Insuran Soudal Team taldearekin, eta Ashley Molman izango da talde burua, eta bera da talde honetako txirrindularirik garrantzitsuena. Frantziarra beste taldea, FDG United, 4. zerrenda horretan, eta Frantziar taldean Juliet Bertet izango da txirrindulari garrantzitsuena, badaki zer dan Frantzian lasterketa handiak irabaztea, Turrean ere ondo ibilitakoa da, eta beraz kontutan hartzeko moduko txirrindularia. Canyon Erran Zonda Crypto taldean, aipatu beharreko 2 txirrindulari, Chiara Consonini eta Soraya Paladin. Chiararen kasuan 2022, 2023 eta 2024an etapak irabazi zituen Italiako Giroan, txirrindulari ona, Alemaniako taldean diharduena. Beste talde bat, F Education Oatly, estatu batuarra, eta talde honetan ez dugu aipatzeko moduko txirrindularirik. Aurrera egingo dugu, Phoenix Premier Tech taldearekin, talde hau ere indartsua, eta honek ere egingo du bai, egitekoa, Belgikako taldeak Alvarado, Celine Alvarado da, behar bada talde honetako lasterketa edo txirrindulari garrantzitsuena, Human Powered Hilt taldea, estatu batuarra, kasu honetan Jurani Blanco, izan daiteke beste hautagaietako bat, txirrindulari indartsua hau ere, eta aurten dagoneko badaki zer den etapak irabaztea, esan bezala, Human Powered taldean, estatu batuetako taldean, Lidl Trek, talde hau ere, talde handi horietakoa da, Banan Row da taldeko txirrindulari garrantzitsuena, Chiara Koponi ere taldeko lider horietakoa da, talde alemaniarra bikain arituko da, ziur asko, Lip Ayula Jaiko talde australiarra ondoren, hauek ere badakite zer den Euskal Herrian irabaztea, eta tartean Australiako txapelduna izango dugu talde horretan, Copeland izeneko txirrindularia, Movistar Team, talde Espainiarra, eta 3 txirrindularia aipatu ditzakegu, Liane Lippert, Alemaniarra, honek badaki zer den Giroan eta Turrean etapak irabaztea, Olivia Baril, hau ere txirrindulari ona, eta Claire Stells, taldeko 3 txirrindularia aipagarrienak horiek direla esan dezakegu. Beste talde Team Picnic Postenel, hause Herberetako taldea, talde klasikoa dagoeneko, Megan Arens da talde burua, Team SD Wars talde indartsua, eta hementxe da, lehen esan dugun Misha Bredewall, izan daiteke itzulia irabazteko favorito nagusia, Misha Bredewall. Talde horretan dago, iaz bigarren izan zen, bolerin atzetik, 2024an ere bigarren sailkatu zen.
UAE Team, talde arabiarra, eta 1X Mobility, talde norvegiarra. Horiexek goren mailako taldeak, 13 talde, eta ondoren frantziarrak Coffee Women Team, eta beste talde Hightech Products Fluid Control, hauek norvegiarrak dira baita ere, beraz, bi talde norvegiar izango ditugu aurtengoan, eta euskaldunak, Laboral Kutxa Fundación Euskadi taldekoak, eta hortxe aipatu behar gure txerrindulariak, nola ez, Usoa Ostolaza, aurten Eibarren garaie, eta badaki zer den Pirinotako itzuliare irabaztea, 2024 eta 2025 irabazi zuen Usoa Ostolazak, Zarauztarra da, Zarautzetik abiatuko gara, beraz, Usoa gogotsu etorriko da, era berean aipagarria da, oso Espainiako itzuli oso ona egiten ari dela, une honetan 15. da, eta falta dira oraindik ere mendiko bi etapa nagusiak Espainiako itzulian, Asturiasen jokatuko direnak, eta agian Usoa Ostolazak Espainiako itzulian ziur asko 15. aurrera egingo duela. Eta beste bi euskaldun, Naia Amondarain eta Irati Aranguren, guztiek izango dute nola ez, Euskal Zaleen babesa, errepideetan. Hortik aurrera, MLA Petit Enterprise, hause Frantziako taldea da, talde dotorea baita ere, bigarren mailakoa bada ere, San Michel, beste talde frantziar bat, eta Bini Fantini talde italiarra. Horiexek beraz, aurten Women itzulia 2026ko edizioan lehiatuko diren talde eta txirrindulariak. Eta orain bai, orain taldeak ezagututa, berrirore eskaleta berreskuratu, eta elkarrizketen tarteari egingo diogu, hori bai, aldez aurretik, bideo bat ikusiko dugu, maioten bideoa, hemen ditugu, maiot dotoreak, horia, liderarena, urdina, gazterik onenarena, mendiko sariko gorri eta txuria, eta berdea, puntuetako maiota, hori baina gero, orain, bideoa. Eskerrik asko. Ditugu, sari nagusiak horiexek, EITBek babestuko du maiot horia, lideraren maiota, eta arke emango du sari hori. Maiot urdina, hortxe duzue, ikusgai baita ere, Euskadi Basque Countryk emango duena, gazterik onenaren saria, berarentzat, Eusko Jaurlaritzak eta Euskadi Basque Country markapean eskainiko duena. Hementxe, neure eskerrean, Basotike fundazioak eskainiko duen maiota, mendiko lideraren maiota, eta puntuetako maiota, hau da, txerrindularirik erregularrena esan dezagun, maiot berdea, Gipuzkoa, Kirolakek eskainiko duena. Eta orain bai, orain elkarrizketen txanda da, zuekin hitz egiteko txanda da, izan ere horrelako lasterketa bat egitea ez litzateke posible izango, ez babesletza instituzionalik gabe, ez da enpresa pribatuen babesletzik gabe, eta hementxe ditugu, sari nagusiak, taldeko sailkapen nagusia, Etxemarrek eskainiko duena, Etxemarri eskerrak, nola ez, beti azken urteetan logistika enpresa handia da, lehen aipatu dugu, Ibon, une honetan gainera bizi duzuela zuek ere mundu mailako krisia zuen enpresan bertan, beraz, eskertzen da hala ere hemen egotea, mila esker, Etxemar, esan bezala, sailkapen nagusia, ekipotako sailkapen nagusia, eta baita sarituenaren saria, egunero, eskainiko du Etxemarrek sari hori. Etapako irabazlearen saria berriz, Kutxabankek eskainiko du, ongi etorri Kutxabank, Marta, mila esker. Eskertzen da Kutxabank moduko erakunde batek bat egitea itzuliarekin, bat egitea txerrindularitzarekin, bertakoak zarete, bertan dituzu erroak eta mila esker, gero hitz egingo dugu. Eta bukatzeko Euskal Herriko lehen txerrindulariak edo sari hori, Ekinozio bidaiakek eskainiko duena, beste behin Ekinozio
itzulian izango da, eta beste behin eskainiko digu babesa. Mila esker guztioi, eta txalo bat eskaini edo eskatu behar dizuet, hauek ere merezi dutelako. Bueno, hau esan da, Marta Maiana bitea, igo zaitez taula gainera, eta zu aurrenekoa, mikroa zurea, galdera nik egingo dizut, nahiz eta lehen hitz egiten egon garen, ezta? Bueno, biak atxabaltarra gare, Bai. esan beharra dago, ezagunak, eta horrexatik konfiantzaz hitz egiten dion Martari. Marta, zuentza garrantzitsua da, guretza garrantzitsua. Kutxabank moduko erakunde bat hemen egotea eta bat egitea itzuliarekin. Bai, bueno, guretzat benetan gaur oso pozgarria da hemen egotia, zeren eta nik esango nauke 3 motibo printzipalegatik gazela hemen, ez? Zergatik, batetik gure lurraldian txirrindularitzak daukan garrantziagatik, bertako kirol bada eta oso lotuta gaude, hemen lehen hori esan da, beste alde batetik, bai kirolak, baina txirrindularitza dituen balore horreik geuriak dielako, bai, konpartitzen ditugulako, eta hirugarren motibo bat da berdintasuna. Berdintasunaren alde pauso handi bat ematen dauelako. Zuk esan duzu Kutxabanken sustraitxak hemen daz, eta orduan saiatzen gara bertakoa danakin bat egiten. Eta nik esango nauke txirrindularitza kirol bat baino hemen kultura dela. Zuk esan duzu lehen eta baita Jonepe, herrixetan eta bideetan eta zelako zaletasuna dauen. Eta, bueno, gaur hemen egon da guk eupe gertutasuna guzti horri herrixari demostratzen dut hau. Eta gainera txirrindularitzaren baloria konpartitzen ditugu. Nik esango nauke txirrindularitzak dikotomia bat daukala. Alde batetik esango nauke dela kirol individual bat, zeren eta enbeste ordu bidian bakarrik zelako esfuertzua egin behar izaten dauen zelako konpromisua, baina atzetik ere talde bat dau. Eta talde horrek, zelan lan egiten dauen zelako eskuzabaltasuna demostratzen dauen eta humiltasuna zeren eta beste baten dako lan egitea, hor humiltasun handitxa dau. Orduan, balore horreik oso geuria dira eta konpartitzen ditugu. Eta azkenik, emakumean azen einean bebai, berdintasun hori behar ditugu, emakumezko erreferentia behar ditugu, benetan berdintasuna benetakoa izateko. Eta galdetuko bagauke txirrindularitzan zer referente ditugun, nahi eta nahi ez gizakumezkoak etortzen zaizkigu burura eta horrelako gauzak benetan garrantzitsua dira, bai emakumezko referentiak egiteko kirolian, politikan, enpresa munduan, zientzia munduan, txirrindularitzan ere bai. Eta orduan nik esango nauke hemen gaudera 3 arrazoi horregaitik, sustraiak, baloriak eta berdintasuna. Mila esker, Marta, eta segi, apostu honekin. Kutxabanken iritzia entzun da, aurrera egingo dugu eta jarraian EITB-ko ordezkari izango dugu gurekin. Amane, nahi duzunean. Amane Ibañez, kirole arloko zuzendari ordea. Aurten ere apostu egiten duzue, aurten ere zuzenean eskainiko dituzue 3 etapak. Ezaiguzu zergatik eta nola egingo duzuen eta jakiterik badago munduan zenbat tokitan ikusiko da aurten itzuli hau hemen? Guretzako ore bat da, beste urte batez, lasterketa honeri bide ematea eta erakusleio izatea, gizonezkoen itzuliarekin egin genuen bezala, eta aipatu beharra dago, lehen ere esan dugu, geroz eta gehiago jarraitzen den kirol bat dela, guk gure aldetik beha, audientzia aldetik geroz eta hori ikusten da, inoizko daturik onenak ematen ari garela, eta ez teko zalantzarik be, kasu honetan emakumezkoen itzuli honetan bere gauza bera gertatuko dela. Esan dugu ez dela lasterketa soil bat, berdintasunaren aldeko apustu bat dela,
gurea bai, ez da, herri bezala, nazio bezala, honi bide ematea, konpromesoa eta bete beharra bere badala, eta, orain arte egon bezala, hortxe jarraitzen dugula, gure teknologia alik eta onena eta hobekuntza horietan jarraitzen dugu etxeetara alik eta modu onenean iristeko, badakigulako bide bazterrak beteta ongo direla, baina denak ez da bela aukera aukiko bide bazter horietan lasterketa jarraitzeko, eta, 180 herrialde baino gehiagotara zabalduko da lasterketa, esan dugu, ETV baten, zuzenean emango da, baina beste hainbat plataformetan baita ere, kirolak.eitb.eus webunean, gure irratietan, eta etxeak daukan plataformetan bai, zuzenean jarraitzeko aukera egongo da. Mila esker. 180 herrialdetan, ez da gutxi, ez da? Euskal Herriko errepideak, saleak, txerrendularitza. Eta gure hizkuntzan kontatuta, eta gure nortasuna garen hori erakusteko. Eta tartean, hortxe dugun Arritxu B izango da, Arritxu Iribar, azkenengoz, okeres bagabiltza, jarrituko duzu itzulia, eta plazerra izango da Euskal Herratian zuen zutean, nola ez, EITB-ko etxean. Mila esker. Mila esker, Amane. Beste protagonista bat, Gorka Iturriaga, Eusko Jaurlaritzako ordezkaria, Euskadi Basque Country, maillot urdina segiko duzue, Gorka, ongi etorri, eta zerrik asko. Ez da galdetu edo zuk ja badakatzun diskursua? Galdetu dezakezu, ez dago inongo arazori, baina lehenik eta behin nahiko nuke eskertu Donostiako udalari, beti ere egiten diguzuen harreraren gatik, kirol proba askotan izaten gara hemen, eta hori seinale ona da. Bestetik eskertu Ozetari eta bere arduradunei, nola ez, gainontzeko babesle guztioi, instituzionalak direnak Aldundia eta bestelako udal herri guztiei, hemen daude horietako batzuk, eta baita ere pribatutik ere babesletza horiek egite dutenak. Ze aipatu duzun bezala oso garrantzitsua da, ez bakarrik diru publikotik sustatze hori, baizik eta edozein esparru pribatutik eta baita ere ikusiko duen jendearentzako ere hau sendotzea eta errotzea. Eta ziurrenik egin beharko nuke Bergaran egin nuen gauza bera, gizonezkoena egin nuen gauza bera. Eskertu, esan zelako zailtasuna duen tankera honetako nazioarteko proba bat antolatzea eta animatzea jendea bazterretara joateko. Baina utziko didazue ñabardura bat egiten. Hau da 5. edizioa, eta gizonezkoena 75. edizioa izan zen. Orduan, oraindik badaukagu, zailtasunak baditu antolatzea ere badauzkagu beste erronka batzuk. Ez inungo arduretan, erruetan beti eroritzen, baizik eta oraindik dauzkagu 60 urteko diferentzia kirol hau sustatzen emakumezkoen kasuan. Eta horrek, oraindik ere, zailtasun gehigarria dauka. Ze zitu behar ditugu klubak, federazioak, instituzioak, saleak, babesleak, lortu behar dugu, aipatu dira erreferentea, baina lortu behar dugu ere kulturalki, estrukturalki, instituzio gisa, enpresa gisa ere, jakitea, hau ere badala nazioarteko oso lehiakorra den kirol bat. Dela gizonezkoa, dela emakumezkoa, baina kasu honetan 60 urteko diferentzia daukagu, beraz, kasu honetan esfortzu gehigarria egin beharko genuke, eta uste dut horretan hemen gauden danok bat egiten dugula zuokin batera hau handitzeko. Eta hori da nik uste dut kasu honetan indartu beharko genuke. Beste barik, eskerrik asko, eta animo eta zauretzen ikusiko dugu elkar lehenengo egunean. Eskerrik asko, Gorka. Horri guztia indartu behar dugu, masa hori sortu, eta bultzatu, eta nazioartean erakutsi, zein indar dugun hemen. Aurrera egingo dugu, eta gurekin da, Goizane Alvarez, alde egin du Goizane Alvarezek, bera zen Gipuzkoako Diputazioko ordezkaria, baina aurrera egingo dugu, beste Gipuzkoako ordezkari bat ere badugulako, Foru Aldundikoa, Xabier Arruti, Basotik Fundazioko ordezkaria, Xabier, diputatua, Oreka Berdea, zuen kasuan, izen zaila jarri diozu, departamentuari, Oreka Berdea. Modernoa bai, baina oraindik ere kosta egiten da. Xabier, eskerrik asko, zuek ere babesten duzuelako, azken urteetan hementsi izan zaituztegu,
kirolarekin, bai gizonezkoen mailan, baita emakumezkoen txirrindularitza sustatzen, zuetzat ere garrantzitsua da parte hartzea eta are gehiago kasu honetan itzulia womenen. Bai, ni Basotiken ordezkari bezala nator oraingoan behintzat, eta galdera egingo dizue Basotik fundazioak zer egiten duen horrelako ekitaldi baten babesten, ezta? Eta nik uste horretarako garrantzitsua dela ezagutzea zein den Basotik fundazioaren helburua, ez? Basotik fundazioaren helburua da Gipuzkoako basoen kudeaketa jasangarri baten egitea. Gipuzkoako basoak, Gipuzkoako paisaia zaintzea, kudeatzea, eta Gipuzkoar guztion eskura jartzea guztion gozamenerako, ez? Ez dugu ahaztu behar, Gipuzkoako azalera guztiaren 60% basoa dela. Orduan, ze kirol da espazio horretaz, paisaia horretaz gehien baliatzen dena, ez? Ze kirol da Gipuzkoako xirrikitu guztioietara gehien iristen dena? Txirrindularitza, noski, ez? Eta deno dakigu, mendietako saria mailota irabazteko esfortzua, konpromisoa, resistentzia, hori dana beharrezkoa direla, eta balore horiek Basotik fundazioaren antzekoa dira, ez? Baso kudeaketa eta zainketa urte askotako kontua da, konpromiso luzeko gauza bat da, ez? Eta alde horretatik sentitzen dugu, bai Basotik fundazioa eta baita emakumezkoen nesken txirrindularitza eta kasuntan nesken itzulia jasangarritasunaren talde berean gaudela, ez? Eguneroko esfortzotik etorkizuneko paisaia hori zaindu nahi dugu, konsolidatu nahi dugu, etorkizuneko nesken txirrindularitza hori konsolidatu nahi dugu, ezta? Eta pixka bat hori da kontua, oain udaberri bete-betean gaude, basoak berde daude, paisaia loratzen ari da, nesken txirrindularitza loratzen ari da bezalaxe, ez? Eta nik bai esan bukatzeko, basotik, basoetatik gertu dauden mendate eta gailur horietan gertu egongo dela beti zuen esanetara, ez? Hoxe da gure ekarpena. Eskerrik asko. Mila esker, Xabier. Bueno, mila esker, Xabier, gainera Xabier, esan beharra daukat, zu txirrindulari zale amorratua zarela, eta etxean ere bizi izan duzula txirrindularitza, beste seme bat hor duzulako lehiatzen eta joan zara, aldez alde, karreretan. Beraz horrek ere badauka lotura, ezta? Baina, edozein modutan be, aipatu duzu basoak, protagonista izango direla nola ez, errepidetan eta Euskal Herriko argazki dotore horretan. Eta bukatzeko, Etxemarreko Ibon Barberia, komunikazio zuzendaria Ibon, eskerrik asko, zuri ere. Bueno, lehen aipatu dugu eta taulara igo aurretik hitz egiten egon gara, ezta? Momentu zaila dela zuentzat, enpresa txarra zare, enpresa handia zarete, eta olakoetan zailtasunei aurre eginez eskertzen da are gehiago, ezta? Etxemar ere aurten eta beste behin gurekin izatea hemen lasterketa babesten. Bai, oia, eguerdion guztioi, eta bai, gure aldetikan, arrotasun handia, mutiletan bezala nesketan parte hartzea. Gure aldetik, ikusten dugu urtez urte, auzolan handi bat dagoela antolakuntza guzti honen atzean, eta guk ere auzolan honen alde egin nahi dugu, aldi berean emakumezkoen esparru hori pixka bat haunditze aldera, guk ere hori bizitzen ari gara gure enpresan, behar bada autobus gidarietan eta gehiago ikusi da azkeneko urteotan, ez? Garai batean denak gizonezkoak izango ziren, oain gehoz eta gehiago emakumezkoa ikusten dira, esan nuke oain 150 gora ikusi ditzazkegula, baina, internazional mailan garraio pixuan, esan dezagun, ez da hain ohikoa, ez? Baina bai bizitzaren ari garela, eraldaketa bat, eta aldaketa bat ikusten ari da, ematea, komunitate batik jartzen dizkiozunean behar dituen baliabideak eta beraien beharren arabera, hori ikusten da, pixkanaka badatorrela,
guri ere badatorkigu, ikusten ari gara, eta bueno, Euskal Herriko itzulian ere bai, Euskal Herriko itzuliaren irudi hori, edo gure enpresaren erakusleio izateak, apustu bada ere bai, eta horren alde du gabe. Labur, Ibon, logistika ikuspegitik, ze bitarteko, ze medio jarriko dituzue itzulian, dena ondobidean, baiak, kamioiak, nolako azpiegitura sortuko duzue? Euskal Herriko itzuliak aurten 9 kamioi eskatuko ditu, bertan baiak eta publizitateak, podiumak, prentsa kamioiak, hori dena mugitzeko, 9 izango dira, bai. Bueno, mila esker, segi txirrindularitzaz gozatzen eta apustua egiten, beste urte batzuetan aurrerago ere, eskertuko dizuelako, bai guk eta bai zale guztiek, mila esker Ibon. Eskerrik asko. Bueno, honekin iritsi gara amaierara, esan dugu, xume, labur, azkar joango ginela. Aipatu behar, babesle hauek guztiak, Eskoda, Kutxabank, Bizkaiako Foru Aldundia, Etxemar, Basoti, Shimano, Gobik, Irizar, EITB, Gipuzkoako Aldundia, Euskadi Basque Country, Ekinozio, hori guztiei eskerrak hau posible dalako, babesletza horrez gain nola ez instituzioei ere eskerrak, udal guztiei, Zornotzako udala, Zarautzko udala, Abadinoko udala, Donostiako udala, eta gogoratu, hau dena abiatuko dela, maiatzaren 14an, Zarautzeko Malekoian, izango da, ekitaldi nagusia, bezperan, eta ekitaldi horretan talde guztiak, txirrindulari guztiak izango ditugu, arratsaldeko 6:00 aurrera, Zarautzeko Malekoiai. Ordura arte, elkar ikusiko dugulakoa, mila esker, eta gozatu txirrindularitzaz.